dago bi akta daude, lehenengo urriak batekoa, urriak 13ko ezoikoa, gero iraileko dekretuk, gero dago bateragarritasun adierazpena, bitxorrena, hori gero anak azalduko do, azaroko 25ko deklarazioa, aurrekontuen aldaketa, mailegua, eta goiekiko kapital handitzea, ekarpen berezia, tasin tarifak, eta gero bilaguntza larrialdi humanitariotzat. Orduan, hasten gea aktekin, Ana, hasten gea, lehenengo uste urriak bateko akta dala, ez da? Bai. Orduan, aktan ingurun... Ez eta petxatik kanpo oiko bilkura. Zerbait aktan ingurun, aktan ibadezue. Orduan, zuzenen bozkatzen deu. Bai. Aldekok? Benak ez? Bai. 15. Josemi ez da iritsi guaindik, ez? Guaindik ez. Vale. Eta bigarrena da akta, Josemi ez da zatu. Bigarrena da akta urriak 13ko zoiko ordenantza fiskalen zoiko plenoarena. Horre zakitzer bai dagoen. Horre, kontutan izateko nahi baldin badezue jakiteko, nola emendakinak ahoze izan zian, gero idatziz aurkeztu dituzute, jaso dugu, hor bai dago jakiteko redakzioan gauzak, pixka aldatu diela, konsultatu da kontu hartzaileekin, hor badakizu hobari batzuk planteatzen ziela datorren urtea begira, eta hor, hobari horiek berez, kako txarten, egoera normal baten ez die posible. Aurten posible izan die hobari horiek COVID-en asuntoagatik. Hor aldundik ateazon agindu berezi bat, eta posible indo, ulertzen dugu hori prorrogatuko dala datorren urtea, bai, eta posible izango dala, eta orduan jakiteko disposizio adizionaletan jarri dela COVID-an egoerak irauten duen bitarten, eta legek eta batzen duen bitarten. Iñaki, digo que en el acta de las ordenanzas fiscales ya se ha recogido en principio las enmiendas tal y como se propusieron en las bonificaciones que se plantean por COVID y demás. Ahí la cuestión es que esas bonificaciones en una situación normal la normativa laboral no las permite, pero para 2020 se sacó una orden especial. Se entiende que la situación evidentemente va a continuar, que se va a prorrogar eso cara a 2021, entonces, pues simplemente que la redacción sepáis que por indicación del interventor también, pues se mantienen mientras dure esto y se ha puesto la coletilla mientras lo permita el esto. No sé lo que pasará, si no permitiese en cualquier caso, estamos en situación de hacer cualquier modificación porque son tasas y no impuestos y se puede cambiar a lo largo del año, ¿vale? Orduan, akta horren ingurun. Xavier Niñalda. Zein? Xavier. Hemen dau. Nik ez dut ikusten. Bideoak endudo, baina hor dau, hemen dau. Vale, bozka jasotzeko. Vale, segi. Vale, a ber, ari egaldu detela. Vale, eta hirugarrena da kontu ematea... Adur, ez dugu bozkatu. Ez dugu bozkatu, bai. Barkatu, urriak 13ko akta onartzea aldeko bozkak. Baten batez badago alde, hori, guain. Eta ja, bai, urrengo puntua bai dala
iraileko alkatetzako dekretun berri ematea, hemen daude, hori da, ikusi dituzute, ez? Bueno, hauen ingurun baldin badago zerbait, daude batzuk aurrekoan bazpare aipatzen dut, daude desente, oain gontan, hemen ikusten dituzun hauek, ebazpen ezeztatu hauek, igual zalantza sortzen dutela, bakarrik esan, bueno, argitzeko diela dekretu bihurtu ez dien zenbaki batzuk. Munigesek zenbakiak ematen ditu automatikoki dekretoa sortzen danen, dekreto korrelatibok izaten die, batzutan denbora asko pasatzen da baita dekretua egiteko, eta nola liburuan jasotzen dien gutxi gora bera kronologikoki, denbora asko pasatzen baldin bada zenbaki berri bat erabiltzen da, bai? Eta, bueno, horregatik diela hoiek. Ez da ezezkoa eman zaiola inorri, baizik eta ez diela gauzatu dekretu hoiek, hori bakarrik egiteko, bale? Listo? Zaituztet ikusten, partekatzen deten entxoik, bale. Bale. Bale, bai, baldin badau besteik, laugarren puntua pasatzen gea, eta laugarrena bai da, bueno, bitorren bateragarritasun adierazpena, eta hor, ama nik ustetzuk azaldu behar dezula. Bueno, hor bakarrik esan, uztailan 23ko uste dela, aparteko plenoa, antolakuntza plenoa, hor onartu zien bai alkatetza, bai lehenengo teniente alkalde, Ainoaren dedikazioa, eta hoiei bazien ja pertsonalki zeintzuk izango zira, baina onartu zen baita ere lilen araberan, 10.000 biztanle egoeratik dauden udalerria dutela, edo bermatu behar dutela oposizioko taldei dedikazio esklusibo bat. Josemi Kartuzon zerrendako lehenengo bezala, ze legek esaten do, que el que tiene que coger dala la lista zerrenda gehiengo bozkatu izan dana. Orduan, Josemi Kartuzon, baina gero errenuntzia egin du, eta eskubidea du ordezkatzeko, hau da, EAJ-PNV proposatzeko beste zinegotzi bat, dedikazio esklusibo horrekin. Badaki dagoela eztabaida, ze nik uste ez dagoela oso argi, baina ni argi neuken, ez dakit oker nagoen, baina ez dut uste, nik argi neuken dalata guzti, bazpaere aurreko ostiralean, Ignacio Alonso eta beste teknikari batekin, eudeleko teknikarikin ionitzen, esplikatzeko zer egin behar genuen, eta, bueno, esan ziaten, ni bezala ikusten zuela, eta ez zuela ikusten problemari. Hau da, el miembro de la oposición, lo que dice Eudel como criterio es que no puede fragmentarse. Hau da, no puede euneko hori, dedikazio esklusibo hori, jarri adibidez bi zinegotzitan, 50 da 50, o 60 eta 50. Osea, ezin da zatitu. Baina nik ulertzen dut, egiten nahi gehala da, murriztu. Hau da, plenoak onartu do el 100%, con una retribución que es el 90% de la dedicación exclusiva de un miembro del órgano de gobierno que tiene exclusividad, eta ordun egiten degula bakarri murrizketa. Hori nik ikusten dut posible dela. Zergatik egin den txostena ze designazio hori edo izendapen hori gaina da alkatetzan eskumena, gero kontu emanez plenora. Baina gertatzen dana da, dedicación exclusiva ez danez, o sea, hay que distinguir entre dedicación exclusiva, que luego la dedicación exclusiva es cuando una persona solo se dedica al ayuntamiento. Adibidez, Maitane, euneko una dauke esklusibidadea. Horregatik ez da behar bateragarritasuna, ¿vale? No ejerce otra actividad privada remunerada. Kasu honetan, Bitorren kasuan, bai, duela aktibitate pribatu bat,
Eta horregatik baimentzeko dedikazio partzial hori, hau da, udaletxetik kobratzeko diru bat, egin behartuna da plenoak onartu bateragarritasun hori. Esanez, beak aktibitate pribatu ekiten duen aktibitate pribatu horretan ematen dion dedikazioa kompatiblea dala udalak eskatuko dion dedikaziorekin eta ordainduko dion dedikaziorekin. Horregatik, egin dena da ni txosten bat esplikatu zori eta kontrastatuta eudelekin, esan, partzialki dedikazio hori posible dala, ez da posible beste, 100% beste norbaitek egitea, baino bai batek bakarra, eta bideragarritasun hau onartzen baldin bada, hasieran guain bea prest dago, izendatzeko alkatearen dekretun bidez, eta hurrengo plenoan kontu emango dugu. Baita ere eskatu nion, Bittorri eta azaldu do eta aurkeztu do, pixkat esplikatuz, nola bere enpresako egoera dagoen bezala eta ze dedikazio dauken momentu honetan bere enpresari, eta posible dela eta dedikazio hori aurrea emango dela. Egoera aldatuko baliz, bueno, pentsatzen dut aurrerantz ez balin badu posible bi gauza horiek konpatibilizatzea, jakinarazi beharko du udalari, alkateari, gauza horiek aldatzeko. Baina behin bitarten, nire txostena desde logo aldekoa da. Iñaki, ¿has entendido? No tenemos traductor, ¿verdad? No. No, vale, no, Iñaki decía que la dedicación parcial, no sé si quiere que le explique o no. Iñaki. No se le oye. Iñaki, tienes que activar el micrófono. Había silenciado, sí. Como se aconseja silenciar mientras uno no habla. No, ya le he pillado, ya. Vamos. No, si quieres alguna aclaración en concreto, te lo explico, pero bueno. Vale. Bueno. Pues hay que votar. Lo único, Bittor, tú no puedes votar. Ana. Por darse conflicto de intereses. En este caso, se tiene que inhibir de votar. ¿Alguien me preguntaba algo? Sí. Vale, sí. Mira, yo voy a hacer un voto negativo, ¿vale? Vale. Primero, por considerar que es que nos discriminan a los grupos pequeños. Esto es un tema que me parece que la oposición somos todos los que no estamos en gobierno. Entonces, por lo tanto, voy a votar en primer momento no. Considero que el tema de la mayoría de la oposición debía ser repartida. Todos, a los grupos pequeños nos cuesta mucho más trabajo que a los grupos grandes. O sea que por ese lado voy a votar que no. Y luego, considero que esta es una forma de hacer política de una forma profesional. Estamos profesionalizando la política en los ayuntamientos de una forma exagerada. Y luego, la tercera razón, por no tener un control directo de lo que hace la oposición. Entonces, mi voto va a ser en concreto que no. A esta liberación del 90, ni el 80, ni el 40. ¿Vale? Vale. Vale. Yo, Nick, quería comentar una cosita también. Bueno, yo me voy a abstener, pero en cualquiera de los casos esta no es la historia, ¿no? La historia está en que lo que es la liberación de un representante del partido mayoritario de la oposición es algo que es de alguna forma casi incontrolable, ¿no? No sabemos qué trabajo hacen y qué trabajo no hacen, es decir, que es un poco una indefinición legal también, no es nada de ninguna otra cuestión. Lo que yo sí pediría en cualquier caso es que se hiciese una publicidad de la agenda, por lo menos para saber, o no sé, es decir, que así como el resto de los liberados podemos controlar, o se puede hacer un control desde lo que son los grupos municipales, pues yo sí pediría a Bittor, en este caso, que hiciese pública la agenda, o por lo menos, bueno, pues de cada X tiempo nos comentase un poquito qué dedica ese tiempo, ¿no? Que no es libre, por cierto. Inun garazo ikez, Mila, itzingo deus. Yo bakarrik esaten nuen, bueno, adierazteko denen aurren, Bai, ondo iruditzen zat, Vale.
Bueno, nik Jose Ignacio... Lehenengo aurratea behar da, osea que... Vale, bueno, nik Jose Ignacio izan nahiko nioke, esan duen bezala, que discrimina a los grupos minoritarios, nik usten dut, zuek ez zaretela hori esateko, guk, cuando hemos sido nosotros el segundo grupo más votado y no estamos en ningún órgano fuera del ayuntamiento externo, que os lo habéis repartido todo entre vosotros. O sea que, Meji, eso, no caigas en la incoherencia, ¿vale? A mí eso del control de la oposición me resulta curioso, pero bueno, está bien controlar todo lo que se gestiona. Por eso sería cuestión de que el equipo de gobierno nos presente también la agenda, ¿no? La que se le pide al primer partido de la oposición. Sería bueno que tuviéramos nosotros también ese conocimiento, por mejorar lo del control y todas estas cosas, Iñaki, aquí el que no pide no tiene nada. Si tú puedes pedirlo, en cualquier momento has podido pedirlo y no tienes por qué hacer este tipo de iniciativas o de indicaciones cruzadas. Simplemente es decir las cosas tal cual y yo se lo he dicho a Víctor en toda la confianza. Sí, yo también lo digo con toda la confianza. Por eso mismo. Vamos, no tengo ningún problema y no hay ningún cruzamiento ni nada. Ha surgido la oportunidad de equilibrar las cosas como tú has planteado y ya está, no tengo ningún problema. O sea que si tenemos ya tú, que bueno, no sé si estás en el equipo de gobierno, pero bueno, si vosotros y nosotros, que somos los partidos minoritarios, pues igual que estabas tú, las agendas de los dos, pues estaría estupendo. Ondo, nahiko azalpen, bozkatzea pasako gea, aldeko bozkak. A ver, denok alde, excepto Mila que se abstiene y Juan Ignacio en contra y Víctor que no vota. ¿Voy bien? Claro. Vale. Si no, Baina, esango deu kontrako bozkak. Bi, Juan Ignacio en contra. Eta abstentzioak. Abstención, Mila, ¿es? Bai. Vale. Alde gea... Ama bi, ez? Bai. Ama bi. Batek ez du bozkatzen, bestea kontra eta besta bat abstentzioa. Oraindik ez da iritsi, Josemi, Cuando llega avisarme, porque tengo que computar un voto más. Bai. Vale. Ya está. Eta orduan pasatzen gea bosgarren puntua, eta bosgarren puntua da, bueno, atarako 25-en, oraindik ez da aiatuko, baino plenoa izango da justo ondoren, orduan, bueno, honea ekartzen du pleno ontara, bueno, emakumeen kontrako indarkeria, ezabatzeko nazioarteguneko, bueno, adierazpen instituzionala, urtero egiten dan bezala, printzipioz esan, informazio batzorden aurkeztu zen testoa dala, ez da aldaketarik egin, ez dakit horri, bueno, Iñakik adierazizian zerbait, baino ez dut jaso, zerbait aldatzeko proposatzen baldin bada, hogeitzeko, esan nahi dut momentu dela orain, aukera dagoela, eta, bueno, besterik gabe, hainoa emango diotitza, pixkate beak azaldu dezan, baina, bueno, esan dakoa, zerbait proposatu, gehitu, kendu edo inei baldin bada, oraintxe dala momentu. Bueno, ni ez nijo guain testu guzti irakurtzea durrek esan bezala deno daukeulako eta ezkea hortan hasiko, baina, bueno, bai iruditzen zait garrantzitsue, gogoraraztea ez hau eguneroko zerbait dala, baina bai dala hau egun berezi bat edo, denok hau batez adierazteko ez dala onartzen emakumeen aurka burutuko dan edozein indarkeria mota. Ez da orduan hor daukeun agiri hortan agertzen den bezala, proposamen ezberdine jasutzen die, hoien artean aipatzen deu, udalak hasteko konpromisoa hartzen dola, osasun krisi hontan edo egoera hontan sortu ahal izan dien egoera matxistak sortu ahal izan ditun egoerak aztertzeko, egoeraiek kudeatzeko eta hoiei irtenbidea emateko ekintzak proposatzeko. Oso garrantzitsue iruditzen zaigu prozesu guzti hontan emakumeei
boterea ematea emakumeak jabekuntza prozesu baten murgiltzea. Eta horregatik garrantzitsua da, eta hau da benetan aipatu nahiko genukena, iaz onartu genuen bezala jabekuntza eskolako 30.000 euroko diru sarrera onartzea aurrekontuetan, aurten hortan ez dela murrizketaik egongo. Eta hori benetan garrantzitsua iruditzen zaigu aipatzea. Benetan aurrea nahi balin badeu eta benetan honengatik apostu nahi balin badeu, lehenengo pausoa emakumeak enpoderatzea dalako eta hortik abiatu nahi degulako. Eta hortan lanen nahi gehalako. Aldi beren jarraituko dugu, guain arte jarraitu dugun bezala, sentsibilizazio kanpaina guztiak burutzen, herriko emakume taldeekin elkarlanen, eta beraiek antolatutako eta deitutako mobilizaziotan parte hartzen. Josemi sartu dago haintxe, Ana. Korretu, ezin zen elena, sartu. Eta bain, Bosgarren puntua da, ez? Bai, bosgarren puntuan, bozketarako sartu da gainea. Bale. Zentzu hortan ez daki zer aldaketaiko proposatzen dezuen, o Iñaki, zerbait... Micrófono. No tengo nada. Bueno, besterik ez baldin badago, bozkatuko deu aldeko bozkak. Denak, ez? 16. Hori da, 15+1. Osa, que daun bezala gelditzen da dur, deklarazioa. Hori da. 6. puntua da, aurrekontu aldaketa bat, kreditu gehigarrin onarpena. Segundu baten, partekatuko dut. Bueno. Hemen planteatzen dana da, badakizue, gauza asko aurrikusita zeudenak ez diela ingo aurten, eta beste alde batetik, aurrikusi gabe ez zeuden asko suertatzen nahi diela, eta egoera ikusita ziurrenik gehiago suertatuko diela, ez? Egie da baita ere, badaudela ere hor, beste kontu batzuk, guain banan adieraziko ditut, baina aurrekontu egokitze bat planteatzen dutenak, eta kreditu gehigarrien formula erabiltzen da, azkenen, ingo ez dien horietan, baja batzuk emango dielako, partida batzutan, eta baja horiek azkenen erabiliko die finantzatzeko aurrikusi gabe zeuden partida horiek. Hoiek, hemen taulan ikusten dan bezala, gastun partida hortan, aldaketak dituztenak die ondoren gaurko plenon gai ordenen dagoen, goiekiko kapital handitzearen aportazioa aurten tokatzen dana, datorren urten beste horren beste tokatuko da, eta, bertan berak gelditu zen, baina herri guztik onartu zuten ateak iriki programak izan ditun gastutan, udalen parten banatzea. Hor badago zati bat, asegurutan aurrikusita zeuden partidak ez ziela nahiko estaltzeko egon dien gastuak aldaketa bat egon dalako polizetan eta urte bat ordaindu beharren urte terdi ordaintzea tokatzen zaigulako, ja datorren urten eguneratuko da. Hor badago baita ere, ikusita gaina azkeneko egun hauetan, orain arte igual ez ginen konstiente, baina guain COVID-en egoerakin, ikusita goizero, guain semaforo sistemakin hartatzen dugu jendea, egoera honek ere nik uste ekarri ditula ere ziurtagiri eta gauza gehiago eskatzea, diru laguntzak eta hainbeste kuestiotan pertsonak frogatu behar dituztelako behaien egoerak, sekulako hilarak iten die, eta hor, bai aurrikusten da,
partida bat sortzea errolda giraren makina ditzen zaio, baina egia da makina horiek gehiago tarako balio dutela, ziurtagiriak, ordainagiriak, gauza askotako balio dute, eta horrek bai eukiko emango liguke aukera, baintxe bertan, arreta bulegoa kolapsatzen duen hainbat tramite makinara bideratu eta beste zerbitzu hobego bat eskaintzea herritarrei, ze azkenen errolda agiri bate ateratzek, esaten den bezala, balio erantzi edo balor añadido zero daukeko, eta horre dauden langile. Importantea dan partida berri bat baita da, Alotza aurreskolan aurrikusita urteroako aurrikusita geneukan partida horrekin, ez gea iristen estaltzea alarma egoerak eragin dituen indemnizazioak. Alarma egoerak eten zitunen zerbitzu publiko dienak eta aurreskola hola kontsideratzen da, zerbitzu publiko hoien pertsonaleko gastua, administrazio publiko, kasu honetan udalak asumitu behar da, eta horrek ekarri do, guke aurrikusita geneukan diru horrekin ez aurre egin alizatea gastu horiei. Eta bukatzeko hor dago akats bat errepikatu zen aurrekontuan, nik uste dut aurreko urtekoa erabilizalako, da talde bakoitzari hori badakizue eraketa plenoan onartu zen talde politiko bakoitzari dagozkion ordainsari horiek, eta hor bai kontu hartza izan detektatu dute, ez dela ondo egin kalkulo hori, baina mazaztigia, ez dakit hortze gertatu zen, ez da aurrikusitako ez egon gastu daudela, baizik eta jarri zan kantidade hori ez dela ondo kalkulatu, eta ez dela horrekin ez gala iritsiko urte bukaerara. Eta bukatzeko, badakizue irikizala partida askotan daude, baina badago COVID-19 gastutako partida bat, poliki-poliki hori ere handitzen dijoana, eta hori hornitu da. Eta hori, nola finantziatzen den, hor daude azkenen jarraian, baja emango dian partida horiek izan die, badaude batzuk evidentek dienak, adibidez festetan eta ospatuko ez dielako, eta gero badaude beste partida batzuk, adibidez lehenengo azaltzen da hor, drogomenpekotasunako prebentzioko jardueretan, edo itzulpenetan aurrikusita zeuden partida batzuk, departamentu aztertzen jundie, azkenen alarma egoerak eta COVID-en egoera horrek ETT bat ekarri zon, horrek eragintzon aurrikusita zeuden hainbat ekintza ez diela aurrera atera, eta analizio egin da gero, departamentu bakoitzak berriro doitu ditu partida horiek, eta hor, induten analizio hortan, esan dute, adibidez hori, deneko partida hortan, 13.000 euro zeuden, 4.000 gutxi gorekin urtea bukatuko dutela, eta orduan hoiekin, baja hoiekin, 187.825 baja hoiek eragiten sortzen dute aukera kreditu gehigarri hoiek sortu ahal izateko. Eta hori da proposatzen da aldaketa kreditu gehigarri hauekin. Horren inguruan norbaitek zerbait esan nahi baldin badu, galdetu nahi baldin badu, eta zuena da. Ez bakarrik komentatu, aurreko bian komentatu zenidanen seguro pertsonalen asuntoa, komentatu zen duten begiratu bartzen duela, zatik hau. Urte eta erdi ordaindu behar baldin bada, urte bete ordaindu beharren, hala ere ondio diferentzia handigoa da. Hor, bi eta aigia banan-banan, ze politza ezberdinek daude, nahiko jaleoa dago horre. Daude bi gauza gertatzen die. Bat da, kontratazio zentralekin foru aldundikin egintzan beste gauza askotan egindan bezala aldaketa bat, udalak kontratatzen zituen bere kabuz, eta horre aldaketa bat egontzan, kontratazio horiek denak egiteko foru aldundiko zentraletik, suposatzen dalako, herri asko atxikitzen baldin bagea,
geroz eta gehiago merkego ateako dala. Hori da hasierako premisa, eta gero egie da, zenbait kasutan, askotan ikusten nahi gala, igual ez zeula alako abantaia lortzen. Hor batzuk zentralen sortzen die eta beste batzuk ez. Eta egie da hor aldaketa batzuk egon diela eta kostu igoera bat baita egon dala. Oraindik ez digute zerrenda pasa, bitxor horrekin gaude, egie da gainea dala gai bat argitu beharrekoa, urteko aurrekonturi begira ere bai, eta argitu beharrekoa ea benetan hobeto ateratzen zaigun kontratazio zentraletik seguru horiek egitea, eta gero ere bai, daola nahiko anabasa o nahiko lioa, ez daukeu aseguradora batekin bakarrik kontratatuta seguro. Ditugu poliza ezberdinak, agente ezberdinena, eta poliki-poliki hori nik uste ordenatzen jonbarra dagoela, eragiten do olako nahiko desajuste bat. Ibilgailun seguroekin ere bai, badago hor desajuste bat aurrekontutan urtero aurrikusi dugunarekin eta gero kostatzen zaigunakin. Eta hortan nahi die, eta espero dut laizterre ukitzea pixkat horren zergatik, zergatik leheno kostatzen zaiguna, baino desente gehiago kostatzen nahi zaiguna. Bueno, esango ez. Beste zerbait, orduan bozkatzea pasako gea, aldeko bozkak. Denak, baiez? Gai ordenen, zazpigarren puntua pasako gea, eta hor zazpigarren puntua da inbertsioak finantzatzeko mailegu baten kontratazioa. Hor, hau printzipioz mai gainen utzi gendun, mai gainen utzi gendun ezoiko eurriak 13ko pleno hortan, oiko plenorako utzi gendun pendiente. Hor esan, justu guain proposamena bialdu dala deialdian, baino ez dala txikitu deialdi hontan zeuden kontu hartzailearen bi txostenak, aurreko plenoan bialdu zilako, baina, bueno, horren ingurun nahi baldin badezu gero aipatuko ditugu, txostenak, bueno, hor mailegu honen zeinek dauke mikrofona irikita. Entzun, solapatu egiten da zerbait. Bueno, azaltzeko, bai, entzuten da, Baina solapa egiten da, beste mikron bat daukiztuta. Nirea. Ez dakitzein da. Gauza da, nundik eta zergatik dagon proposatzen den mailegu honen beharra nundik datorren. Hor badago hasieran foru funtsan murrizketa bat. Murrizketa hori 20%koa izan zen, baina hor baita ere badago ohiko sarreren ere murrizketa bat dagoeneko ematen ari dana, eta baita ere, pixkate historia edo egiteagatik ere, badago oraintxe bertan, apirilean onartu gendun aurrekontu hortan, pixkat hemen ikusteko zuek, dagoeneko sarekon jasota dago, epe luzeko mailegu baten bitartez, finantziazio bat beharko zala aurrekontua orekatu ahal izateko. Hortik aurrea, hor uda parten,
egoera bai bizi izan duzan altxortegian pixkat egoera kritiko bat, uztailan hor, egon zalako, horrelako momentu bat, ezan inungo arazorik gertatu, iritsi ginelako konpromiso guztiri aurreitea, baino horre gontzan tesorerian, altxortegian pixka bateko arazoa likidez aldetik, ezan arazoa iritsi, baino bai ekarri gintun aztertzea zer gertatuko zen hemendik eta urte bukaera, eta ze eragin zeukaten, aurreikusita zeuden inbertsio eta gastuek horrekin. Esan behar da, pixkat aurtengo aurrekontuai begira hemen bai jasotzen die onartu ziren inbertsiok, onartuta dauden hauek die momentu honetan onartuta dauden inbertsio guztik, 713.000 euro kopuruko inbertsioak die, eta hauetaz aparte, bai, kontutan eduki barra daukeu, majorin aurten beste 729.000 euroko inbertsioak onartuta ditugula, eta hauek gainea praktikamente danak martxan eta bukatzeke, ordaintzeke, eta majorin ere bai, hemen esartzen da 2019ko inbertsio hauek, 2019ko aurrekontutik, majoriko obrak denbora irauten do nein hortan, badaude partida batzuk 2019ko aurrekontun zeudenak eta txertatu zienak 2020en. Partida hauek 2020ko sarreretatik ez die finantziatzen 2019 zeudelako, baino kontutan eduki behar deu, berez, naiz eta ez finantziatu aurrekontu mailan 2020tik, hauek aurten ordaintzen nahi diela, eta nahi diela ordaintzen altxortegitik, bai? Tesorerin gure kontutan dagoen dirutik. Eta, herri antzokin, ez dut uste aurten inbertsiorik burutuko deunik, baino 20.000 euroko inbertsioak daude berez onartuta urtero bezala. Hoiek die inbertsioak, baino gastutan ebai, aurten aurrekontu inundik inu aurrikusi gabe zeuden hainbat gastu sortu die. Batzuk COVID-en egoera batik izan die, eta beste batzuk ez die COVID-en egoeratik, azkenen, COVID-en egoeratik die, azkenen leno aipatu ditugun aurreskolako kalte ordainak, eman dien laguntzak, eduki ditugun gastuk, bai, merkataritzan gaurtoi gobernu batzorden onartu dien laguntza zuzenak, gehi bonoak, hoiek gutxi gora bera, hoiek denak bai daude lotuta, COVID-aren alarma egoerakin eta ekarri digun egoera horrekin, baino gero badaude baita beste bi, gastu nahiko importante, aurten urterik onena ez da izango inundik inoa, baino aurten ere tokatu dienak. Ez dala, ordizialantzenen egin barri izan dien aportazio horiek, maileguak eta mantendu alizateko, eta baita ere ondoren etorriko dan, goiekin kapital handitzea, ez? Guzti honek azkenen, pixkate idea egiteko, ekartzen dona da, inbertsioak naiz eta konstiente izan, denak ditugula egingo, ez da gutxi goike, eta, baina, alare, 1.600 euroko inbertsioak daudela, hori 2020a bakarrik kontutan hartuta, hemen ez dautzen batuta 2019tik inkorporatu ditugun majoriko, eta gastu horiek bai 768.000 euroko kopuru batea iristezela, ez? Esan bezala, uztaien eduki gendun susto hori, eta ordun aztertzen, bai kontu hartzaileekin eta ze aukera genitun, bai batetik eta bestetik, eta ze kopuru edo eduki genezaken pixka bat berriro hemendik eta urte bukaera, datorren urtean ere bai, arazoik baldin baditu inbertsioetan, hor maileguak eskatu daitezke inbertsioak finantziatzeko, ez gastu arruntak, ez ditugun beste gastu horiek, eta ordun bai proposatzen dana da mailegu bat, inbertsio horiek finantziatzeko. Ez die inbertsio berrik, aurrikusitako inbertsioak die, eta gaina inbertsio batzuk dagoeneko ordaindu ditugu. Ordaindu ditugu altxortegitik eta ordaindu ditugu gure sarrera arruntetatik. Finantziazio honekin
maileguekin lortu nahi dana da, ez hipotekatzea gure sarrera arruntak, inbertsio hauek egiteko, eta gure sarrera arruntak babestea eta horre eukitzea, benetan gastu arruntai aurre egiteko, eta inbertsioak aldaneinen mailegu bidez finantziatzeko. Zentzu hortan bakarrik ere pixkat aipatu, mailegua 1.300.000 euroko mailegua planteatzen dela, baino 2 urtetako kadentzia bateko mailegu bada, eta disposaketan arabera jasotzen da diru hori, eta premiaren eta urgentzioien arabera ere jungo ginen eskatzen inbertsio bakoitzeko beharren arabera diru hori izateko eta disposatzeko, hemendik eta 2 urtetara beti esan bezala altxortegiko arrisku hori ekiditeko, eta helburua ere ez da, elitzateke izango mailegu hori bere lortuko bazan euneko eunean zerabiltzea baita ere, nik uste notizi ona izango zala, ez? Zentzu hortan, hori pixkate beharra zergatia, mailegun prozeduran ingurun kontu hartzaiek txostena inda dauka, badakizute hor zorpetze kontutan udalak foru aldundiaren tutela daukagula, tutela hori izan daiteke gogorragoa edo xamurragoa udalaren zorpetzen arabera, gu momentu hontan mailegu hau eskatzeko gauden zorpetzen mailak ez digu behartzen foru aldundiak gu baimentzea edo autorizatzea. Guk egin beharra daukeguna da jakinarazi, komunikatzeko obligatuta gaude, baino ez dugu behar momentu hontan foru aldundin baimena mailegu hau hartzeko. Eta zentzu hortan, hori jasotzen duen eta kontu hartzailearen txostena dago, aurreko pleno hontan etzan bialdu deialdian, aurrekoan bialdu zitzaizuen ezoiko deialdian, txostena berdina da, eta hor bakarrik esan, eskatu zaiela, beti normalean iten dan bezala, aurrekoan baten bat kexatu zen, ustete beste batean majoriren kasuan ustez izan zala, herrikoren bati ez geniola eskatu, oraingoan herrin dauden banketxe guztiri eskatu zaie, Santanderrek esan zuen ezintzula parte hartu, eta nik uste beste guztik eskaintzak egin dituztela, eta hemen proposamenan bialtzen zaizue, eta badago beste txosten bat, kontu hartzailearena, analizatu ondoren dauden eskaintza guztiak, argi eta garbi eskaintzarik onena Kutxabankena da, Euribor gehi 0,55ko interesomena planteatzen dulako, eta gero printzipioz guztiek baldintza berdinak planteatzen dituzte, eta orduan hori da nire aldetik pixkat azalpena, eta maileguaren zergatia eta pixkat guzti hori, aurrekoan ere galderutzen diguten, ze inbertsioetarako nola izango zen, hori da plenora dakartzagun proposamena. Guk eskatu genuen aurreko plenon atzeratzea ez geneukalako argi, eta oraindik ere ez daukagu argi. Iruditzen zaku, daudela gastu batzuk, mailegoz bidez igual inbarko zienak, baino iruditzen zaku beste datozen denborakin eta beste gastu asko, ebitau dekienak daudela inbertsio asko, 1.300.000 euro izan beharren, inbesteko kopurukin inbarko zienak. Ez diela, ulertzen dugu, ez diela, atzeratu deizkienak eta printzipioz, usten dugu ez dezuela hori kontutan izan, da ez dezuela guk pentsatzen genduen behar da bezala
aztertu. Iruditzen zaku, indezuela errexena, osea, inbertsio hauek kontemplatuak geneuzkan, eta inbar ditugu, eta hortarako mailegu bat behar dugu. Eta, kontutan izan behar da, aurre kontukintzien garaien, ez diela gaurko garaiek. Orduan, printzipioz guk kontran bota behar dugu. Bai, nik horri bakarrik, erantzuteko Bittor, ados ez nago zure proposamenekin, baina esan nahi dut, ondo iruditzen zaitela, bakarrik adierazti, dagoeneko inbertsio hauetan ditugula ja ordaintzeko ditugunak, adibidez, oraindik ere ordaindu gabe dagon, Gipuzkoako uraken 150.000 euroiek, Majorin altxortegitik momentu hontan obraren likidazioa badator, pista eginda eta lan guzti horiek eginda daude eta ordaindu beharra ditugu, eta dagoeneko baita ere ordaindu ditugu San Juaneko urbanizazio kotak eta Goiekiko kapital handitzea. Esan nahi dut, guzti horiek ordainduta daude, hemen planteatzen dian beste txiki hauek ziurrenik ez dira egingo, ez dute halako arrakala bat suposatuko aurrekontu mailan, baino bakarrik ez adierazi nahi nizuna da, dela eginda dauden eta ordaintzeke dauden eta konpromiso horiek gaina eta obligazio horiek hartuta ditugun inbertsio horiek ordaintzeko. Ze inbertsio horiek ordaindu behar baldin baditugu momentu hontan erabate eskasak dien diru sarrera horietatik, zentzu hortan esan nahi dut, altxortegiak jatuko litzaigukela, benetan horruin da eta baliabiderik gabe, eta gaina ibiliko aiko ginateke gaztatzen, aurretik ere, oraindik ere egin ez dian 2019tik eduki beharko genuken diru bat, soberakinean ere erabili ez dan diru bat, eta zentzu hortan, bakarrik adierazti, guk noski alde bozkatuko dugu, gure proposamena da, baina disposaketa bakoitza dagoenean, hori esan bezala mailegua kontratatuko da, baina efektibo egiteko momentu bakoitzean, inbertsio bakoitzean egingo da eskaera diru hori jasotzeko, eta gardentasun osoz esango zaizuela eta adieraziko zaizuela zertako erabili behar da diru hori. Baina momentu hontan, esaten dizuten bezala, aurrikuspena diru hori eta mailegu hori erabiltzeko aurrikuspena da, momentu hontan eginda eta konprometituta dauden inbertsio horiek ordaintzeko. Ez da aurrera begira ez dakit zer egiteko, ez. Egin dira, egiten ari dira, bukatzen ari dira eta ordaindu behar ditugu. Eta ordaintzen baldin baditugu gure sarrera arruntetatik, arazo handi bat edukiko. Ez, egin da dauna eta ordaindu behar dana, ordaindu beharko da. Guk esan nahi deuna da, iruditzen zakula, azken baten, diru sarrera gutxigo, askoz gutxigo bat nola egongo dan, eta iruditzen zaku, neurri batzuk hartu behar zituzuela, o inbertsio batzuk aurkeztu diguzuela, igual, aurten edo datorren urten, beste urte bateako utzi beharko dinak. Evidentemente, eginda dauna eta ordaindu behar dana, ordaindu beharko da. Gu ez gaude kontra mailegu bat eskatzeaz. Iruditzen zaku, 1.200.000 euro gehiagi dala, eta gaina dala, oaina ontako erabili nahi dut, eta oain beste ontako erabili nahi dut. Eta gero gaina, ez dakiu zehazki, ze indan, zenbat ordaindu behar da, eta zenbait ez da ordaindu behar. Orduan, iruditzen zaku ez da planteamentu oso egoki bat. Nik bakarrik esan, hor dauden inbertsio horiek eta taula hori nik uste ezagutzen dezula, zuk gainea ondo, alde batetik pixua ondina Majorik daukalako, eta esan nahi dut, ondo, zure iritzia ondo ontzat ematen dut, baina ez dut ikusten benetan ze inbertsio edo
aurrikusi gabeko gastu horietatik zein dan iruditzen zaizuna ondorengoako utzi dezakeguna. Ez dakit hor zer dagoen ondorenako utzi dezakeguna planteatzen. Baina, bueno, esan bezala... Ez gagoin itzeiken hasiko. Utziko ditugu. Baina adibidez, erroldako makina inbertsiotan dau eta baita dau lehen aprobatu deun partida horretan. Bueno, como ejemplo. Baina, bueno, ez da 8.000 euro dia. Ez da gehiagi ez da ere. Baina, bueno. Claro, eski erroldako makinarentzako partida iketan existitzen eta partida hori sortu da eta hornitu da kreditu gehigarri bidez. Beste gauza bada, gastu hori ematen baldin bada, baina, bueno, 8.000 eurogatik ez dugu maiogu. Ez. Baina, bueno, nire zure itzile, baina, bueno. Ni bakarrik aipatu aurrekontuk denan artean onartu genizugula bere garaien, eta garaiak ez direla oso desberdina gaurko eguneko garaia, edo egoera barkatu. Eta justo aurrekontu horretan onartu egin genuen ere olako partida bat, ez? Beste dirua eskatuko zala mailegun bidez. Mailegu ez, linea de kredito antzekoa dela, ez da? Orduan, hori baikarrik aipatzea, besterik ez. Le pediría a la secretaria que me tradujera un poco la última intervención, por favor. ¿De quién? No hace falta, te traduzco yo. De y de Víctor, por ejemplo. A ver, Víctor lo que... No, Víctor no, ya le he entendido a Víctor. ¿Me quito la mascarilla? No, tengamos una euskera distinta. Por la mascarilla igual. O es que igual yo me tropiezo, ¿no? No, venía a decir que el presupuesto lo aprobamos entre todos, que aquella situación no difiere mucho de la que actualmente tenemos y que al final en ese propio presupuesto se establecía ya una partida correspondiente a una línea de estas de crédito, ¿no? Sin más, a manera de información. Bueno, yo por mi parte yo tengo bastantes dudas con el préstamo este. Yo es que es la primera vez que veo que se vaya a financiar con un préstamo inversiones ya realizadas y abonadas. O sea, yo no sé qué pensará en intervención, pero me hubiera gustado tener un informe de intervención que justificara o que diera un poco el soporte jurídico a este planteamiento, ¿no? Yo recuerdo que allá por finales de 2018 creo que la deuda viva del ayuntamiento rondaba los 3.800.000, 3.900.000 por ahí. A finales de 2019 rondaba los 4.500.000, 4.600.000, por ahí creo que andaba. Ahora no sé, creo que rondaba ya los 5 millones y pico pasados. Cuando, si este préstamo se ejecuta, yo creo que llegaríamos a los 7 millones. Es decir, en 2 años casi habríamos duplicado la deuda viva del ayuntamiento. Yo creo que en tiempos de incertidumbre como los que tenemos no podemos arriesgar tanto. Y ya te digo, el tema de financiar con un préstamo inversiones ya abonadas no creo que sea nada regular, o por lo menos nada corriente, porque más parece que lo dice claramente, ¿no? Que bueno, vamos a hacer esto, pero en definitiva es para un gasto corriente también, ¿no? Para hacer frente, para tener liquidez para el gasto corriente, o no lo veo nada regular. Me gustaría tener ese informe de intervención para ver el nivel de deuda que en estos momentos tiene... Ya lo tienes, Iñaki. Si no lo has abierto es problema tuyo. ¿El nivel de deuda, la deuda viva? Hay un informe que se mandó en el pleno extraordinario del 13 con la propuesta de préstamo. Hay 2 informes. Un informe en el que el interventor del análisis de las ofertas presentadas propone que Kutxabank es la mejor. Ese es un informe corto. Sí, bueno, eso no... Y luego hay otro informe económico-financiero que analiza, a tenor de la situación actual del ayuntamiento, la deuda, la cuantía del préstamo y demás, cuál es el procedimiento, si es viable, si no es viable y lo que hay que hacer. Entonces, y dice que es viable... Si eres sin hacer, Iñaki, pues ya lo siento. Y dice que es viable el pedir un préstamo para hacer frente a inversiones ya abonadas.
Sí, porque estamos hablando de un ejercicio de este año y sí se puede hacer. Y si tienes alguna duda, pues No. De todas formas, No, yo ya eso desde luego lo consulto. le pediré al interventor, pero Eso estamos desde luego lo hablando consulto. de este ejercicio y sí, dentro del ejercicio, las inversiones, porque el préstamo solo se puede utilizar para financiar inversiones, sí se pueden financiar dentro de los ingresos que va a tener el ejercicio presupuestario 2020 cuando se permita, porque de hecho no es que se permita el presupuesto actual, ya no es que tenga 1.300.000, el presupuesto actual ya tiene contemplado una partida de ingresos de 2 millones y pico mediante préstamos. Entonces, lo que estás haciendo es formalizar ese préstamo porque ese ingreso ya está aprobado dentro de los ingresos, que viene a ser como los ingresos que tenemos aprobados por tasa de recogida de residuos que todavía no hemos cobrado y que en el presupuesto estamos usando esos ingresos y los vamos a cobrar ahora. Ese préstamo, Iñaki, que por cierto se aprobó por unanimidad en abril, está ya recogido en los presupuestos. Entonces, yo creo que me parece muy bien que tengas todas las dudas del mundo, pero irregularidad, ninguna. Pero tú lo que vas a hacer es financiar, echar mano de ese préstamo conforme se den las necesidades en 2021. O por lo menos es lo que dice la propuesta. Tengo opción. No, tengo opción de hasta poder utilizarlo en 2 años, porque tengo opción, te recuerdo, de que tal y como hemos hecho del 2019 al 2020, también la norma foral de ejecución presupuestaria me permite 2 años seguidos no, pero de un año para otro, incorporar partidas de inversiones al año siguiente. Entonces yo, partidas de inversiones de este año, las puedo incorporar el año que viene y podría usar ese préstamo. Pero en definitiva... De la misma manera que se ha ejecutado y se ha ejecutado durante este año el préstamo para la inversión de Majori que se pidió en su tiempo. Igual, sí, pero en definitiva tú nos estás pidiendo manos libres para un presupuesto para 2021 y 2022 que puedas echar mano de este préstamo sin poner delante para qué. O sea, tenemos este dinero y luego ya veremos, pero ya lo tienes. En vez de ir pidiendo, no, vamos a ver, que no me parece de recibo prever algo que no tienes en mente. Estás pidiendo un préstamo, no sabes para qué. No, sé claramente. A lo que haya. Perdona, es que si venimos sin leer lo que se manda, Iñaki, las tablas, en las tablas de la propuesta están recogidas claramente y detalladamente las inversiones aprobadas, las inversiones del 2019, que repito, que por mucho que se financien con el nombre de 19, las vamos a pagar ahora con un dinero que no hay en tesorería y los gastos que en principio se han tenido que afrontar de una manera inesperada. Entonces, si usamos los recursos, repito, de los ingresos corrientes que recibe el ayuntamiento para pagar estas inversiones, no hay para pagar gasto corriente. Y en ese sentido, muy bien, o sea, quiero decir, pues lógicamente votarás en contra y me parece muy bien, pero irregularidad ninguna. A mí me parece muy poco regular que se vayan a financiar con un préstamo inversiones ya abonadas, eso lo tengo muy claro. Iñaki, si es para otras inversiones... Iñaki, que ese ingreso por préstamo, y te lo he enseñado y te lo voy a volver a poner, está ya en Sareco, está ya en el presupuesto aprobado actualmente, tenemos unos ingresos de 2 millones y pico. Y lo que te estoy diciendo es que de esos 2 millones ahora se va a formalizar un préstamo de 1.300.000, exactamente igual como hacemos con la recogida, con los impuestos y con las tasas, que las prevemos a principio de año y se ejecutan al final del año. Y se previó que iba a haber unos ingresos de 2 millones de euros
en el presupuesto y al final van a ser 1.300.000. Pero, repito, ahora mismo en el presupuesto que está vigente y aprobado hay prevista una partida de ingresos mediante préstamo de 2 millones y pico que se va a formalizar ahora. Pero ya lo siento, Iñaki, irregularidad ninguna. Y como no te pienso tolerar que digas eso, pues podemos estar aquí hasta las 12. No, ya. Esto se queda ahí y ya está. Se procede y punto. Yo insisto en que los presupuestos se aprobaron por consenso. Todos aprobamos esa partida presupuestaria. No, todos aprobamos eso, ¿eh? Sin más. Pero habrá que justificar en qué se gasta todo. Y Pues no decir claro, que pido 1.300.000 para tener ahí y luego en su momento ya veremos. Para ir tirando mano. No, tampoco es eso. Bueno, bozkatzea pasako geha orduan. Aldeko bozkak. 9. Kontrako bozkak. EAJ, PNV eta Iñaki también. Bat gehi. Vale. Eta hurrengo 8. puntua pasako gea, 8. puntua elkarbanatuko dizuet, da Goiekiko kapital handitzea. A ber, topa. Segundu bat. Zergatik ez dauketen dokumentu hori dikita. Hemen, bakatu. Goiekin, azalpenetan azaltzen da, baina, Goiekik zor garrantzitsu bat dauke, mailegu garrantzitsu bat, egoitza berri ezagutzen dezute, han egintzan egoitza berri hori egiteko, mailegu bat eskatu zen, horrek, bere ibilbidea edukizun, estatuko laguntza bat medio baita ere azkenen auzibiden bukatuzuna, baina, momentuz, Goiekik zeukan 1,3 milioi ustete dala mailegua, horre ingurun, mailegu bat, eta poliki-poliki mailegu hori ordaintzen aizan, egoitza berrie eraikitzeko, eta berez ez zeukan horrelako arazo berezirik mailegu hori ordaintzeko. Berez ez zeon ez dago horrelako, ez du Goiekik ez zeukan nolabaiteko reskate baten beharrik hori ordaintzeko, poliki-poliki ordaintzen zijoan mailegu hori. Ze gertatzen da, Goieki soziedade bat dala, eta akzionistaz osatutako sozietate bat, eta naiz eta denak udalak izan, hor legea aldatu zen, krisi garaian eta aurrezki kutxen deskalabro guzti hori etorri zanean, naiz eta sozietateak izan, eseak edo pribatuak izan, kapital publikoa zegonean, legea aldatu zuten, eta hor zorra, horrelako sozietateen zorra, akzionista nagusiak hartu behar du bere gain. Bere garaian, GH-ekin gertatu zen, eta foru aldundia hartu behar izan zuen bere zorrori, Goiekin gertatzen dena da, akzionista majoritarioa Beasaingo udaletxea dela, eta orduan, 1.500.000, 1.600.000 exactamente ez dakitzen badan, zorrori Beasaingo udalak bere aurrekontutan jaso behar dula, erantzule printzipioz bea egiten dalako. Zerbait gertatuko balitz muski, Beasaingo udalak gero beste guztiei pasako zigun gure zatia, baino bere aurrekontutan kontsolidatu behar du zorrori, eta horrek eragin du, azkeneko urtetan, plan ekonomiko finantziero bat izatea,
eta bere eguneroko bilakaera hortan arazoak izatea, eta hor planteatu zen hori konpontzeko zer egin ziteken. Nik bai gustatuko litzaiake adieraztea baita ere, guzti hau gure aldetik behintzat ez dela inondik inoa Beasainen egoera bakarrik konpontzeko proposamen bat. Hor, egoera hau konpontzeko bi proposamen aurkeztu ziren Goiekin, bat da errexena, udaletxe bakoitzak bere zati proporzionala ordaintzea, zorra kendu eta bukatu da, bai? Orduan, hori izango zen, Beasaini kentzeko bere obligazioa, eta baita ere aipatu, Beasainek ere mehatxu egintzula, baldin bazan egoera hau konpontzen, beak nola zorra bere gain zeon, beak blokeatuko lituzkela Goiekiko erabaki guzti. Zor guzti hori ordaindu bakoitzak bere zatie eta hor konpon eta dena berdin jarraitu, etzan izan onartu zen bide bat, eta beste bide bat badago, dala garapen agentzia, momentu honetan soziadesea bat edo izan daitekena, aldaketa bat egotea, eta garapen sozioekonomiko, eta nik uste sozio zati horrek garrantzia handia eduki beharko lukela, eskualdeko garapen sozioekonomikoa bultzatzeko aldaketa bat egitea eta ez izatea soziedade bat, baizik eta mankomunitate bat. Mankomunitate bat sortzen danen, mankomunitatea bere zorren erantzule da, ditun zorrak ez dizkie beste udalei, parte hartzen duten udalei bere aurrekontutan pasatzen, eta orduan, bai konponduko litzateke zentzu hortan egoera. Onartu zen Goiekin bide hori jarraitzea, mankomunitatearena, mankomunitatea printzipioz behintzet eta gure ustez ez orain arte bezala jarraitzeko, garapena ez da ekonomikoa bakarrik, eskualde mailan batez ere esparru sozialetik ere gauza asko egin daitezke, orduan, bai onartu zen mankomunitate hori eratzen hastea urratsak ematen, eta hor, zorrarekin, konsulta egintzen Foru Aldundian, eta hor, bai planteatzen da, mankomunitatea momentu hontan Goiekik daukan zorrarekin sortzea ezin dela. Nik uste horre Foru Aldundiak esaten dola, klaro, ez zuk hemen orain kromoz aldatu eta daukezun zorra berdin gelditu, mankomunitate batera pasatuta, eta azkenean hori dena gelditzen da lehen zegoen bezala, hori etzan onartu, eta hor bai eskatzen da mankomunitatea sortzeko zorraren 60% kitatzea. Orduan, hori aztertuta, proposatu zen kapital handitze bat egitea, eta kapital handitze horrekin planteatzen dana da zorra osoa ez, gelditzen dana jungo da urrengo urtetan Goieki ordaintzen, baina 60% ordaintzen. 60% hori die ordiziri dagozkio 221.274,6 euro, baino hor ordainketak planteatzen die aurten erdie, 110.000 euro horiek, datorren urten horren beste. Orduan oso urte bukaera da, datorren urtean beste inbarko dugu, aurrikusi gabeko gastu garrantzitsu bat da. Eta gero, dago beste kapital handitze bat, lehenengo puntu hortan azaltzen dana, pixkatzuek ulertzeko eta ez nasteko, hori da, kapital handitze bat, badakizue Goieki, Goierriko udalerriz osatzen dala, azaltzen da hemen 93an, ja, desente urte pasatu die, sortu zen sozietate hori, eta hor akziok banatuta daude biztanleen arabera. Biztanle horiek aldatu indie, eta orduan hor, bai eskatzen zuen egitea, oreka berri bat, ekilibrio berri bat, bakoitzak dauken akziok eta bitun biztanlekin, eta hor proposatzen da egitea baita ere kapital handitze bat, baina kapital handitze hortan udalak ez du jarriko dirurik. Hor, Goiekik, urtero edo, sobratzen dan aurrekontuatik edo, ejekutatzen den zati txiki horiek gordetzen juten da fondo baten, eta momentu hontan aldaketa hori 19.052 euro horiek
finantziatuko dira fondo hortatik, guk ez dugu jarriko. Onartzen dugu kapital handitze hori, baina guk ez dugu diru hori jarriko, bale? Eta proposamenak egiten duna, nola onartu dugun aurreko puntuan partida hori sortzea, guain momentu honetan badago aurrekontuan diru hori, eta onartzen dana da hori ordaintzea. Eta bukatzeko beste puntua, ez da hainbesteko dirua, baina hor bai COVID-eko gauza histori guzti hau sortu baino lehen, hor goiekitik bultzatu zen, proposamena hauntza iritsi zen, Goierri mailan aurtengo udaran etorri bartzien estatu batutik, baino mundu guztia irikita zeon, gaztek eta batzuk diasporako izan zitezkenak, baino bestela ere, gure kulturakin eta baita ere harremana izan zezaketenak, etorkizunea begira herri bezala, garrantzitsua da bai estatua dutan eta beste herrialdetan lotura horiek izatea, garai baten Oñatia etorri zien gaur egun Goizeko alkate eta senataria dan estatu batutan dan pertsona hori hemen egon zan, eta horrek ekarri ditu lotura batzuk gaur egun edozer gauzatako hemendik estatu batutara joan izan dienak, baliagarrik izan dienak, eta hor, ateak iriki proiektu horrekin nahi izan poliki harreman horiek sustatzen jun, dena bertan bera gelditu da, baino egia da intziala aurrera pauso batzuk eta intzian lan batzuk, eta bai onartu zen gastu horiek ordaintzea, eta horiekin onartu zen udalei eskatuko zitzaiela aportazio berezi bezala egitea, eta hori da hor planteatzen zaizuen hori. Iñaki, bien, o básicamente una ampliación de capital para crear eso es, una mancomunidad es el 60% de la deuda, el resto sigue y la otra pequeña ampliación de capital es para adecuar al número de acciones. Zerik gabe, zerbait bozkatzea pasako gea. Aldeko bozkak. Denak, todos, ¿no? Bai. Eta, urrengo puntua da tasi tarifak onartzea. Hor, hori urtero goieki bitartez egiten da, hor aurkezten du Gipuzkoako tasin elkarteak, aurten ere bai goiekik aurkeztu zigun, Agitaxek, Agitax da Gipuzkoako tasistan elkarteak egiten zuen proposamena datorren urteko tasei begira. Kasu hontan, iaia onartu gabe ere prorrogatuko zian aurten daudenak, baina proposatzen dute, hemen jartzen du, no subir las tarifas del 2021. Orduan, proposamena egin bezala, horrela egiten da, azkenean, ekartzen dugun proposamena da, hemen daude, 2020an planteatzen dien indarrean dauden tasak hauek dira, iaz onartu zienak, eta ikusten baldin badezu, 2021 bateako planteatzen dana da tasa berbera mantentzea. Hemen jartzen duen bezala, mantentzea 2020ko tasak 2021 batean, eta erabakien den berri goiekik kudeatzen dulako gai hau, goiekiri barratu. Aldeko bozkak. Eta urrengo bi puntuak, 10 eta 11, banan nengo ditugu, baina biak dira, beti urtero aurrekontutan aurrikusten da zati bat erabiltzea larrialdi humanitario egoerak dauden lekuetan laguntzeko. Hor, bi proposamen
bi proposamen daude. Bat da orokorrean lehenengoa da Txios uhartekoa, ikutiko dut. Lehenengoa da ezagunak dira nik uste hauek, lehenengoak, partekatzen dizueten. Salvamento maritimoko laguntza da, partekatzen dizueten. Lehenengoa da Txios uhartean, biak daude lotuta Greziako uhartetan, etorkinekin kanpamentu horietan egiten da lanera. Lehenengoa da Salvamento Maritimoko laguntza, hori soilik esan araututa dagoela, aurkezten dira proposamenak bete behar dituzte hainbat baldintza, aztertu da ongizatetik, aldeko txostena hau, 2.000 euroko diru laguntza da, eta orduan planteatzen dana da 2.000 euroko laguntza ematea Salvamento Maritimo, elkarte honi, Txios uharten egiten duen lan horrei laguntzeko, eta, gaiak nik uste dut, bozkatuko dugu, nahi bat ez dute biak azalduko ditugu, biak nik uste dut, iaia gai berdina dielako, bestea da, larrialdia Moiran, Zaporeak elkartea ordizin, orain arte laguntzak eta ez dituzte eskatu, guk ditugun laguntza horietan ez die sartu, oain, bakizue kanpaina bat hasi zutela bai janari bilketa indalako, baina baita ere, donatibo kanpaina bat hasi zuen, jarri ziren, jaso gendun email bidez, eskaera udaletara ere jaso dute, orduan, behaiekin harremanetan jarri ziren ongizatetik, pixka bat azaltzeko, nola ordizin, araututa zegoela, eta horrelako ekintza humanitarioetan, larrialdeetan, laguntza eskatu zitekela, esan zieten zer aurkeztu bat zuten, aurkeztu beharreko dokumentazioa, betetzen dituzte baldintzak, eta orduan, beste 2.000 euroko laguntza proposatzen da, hauek ere, Moiran uhartean egiten duten lana aurrea atertzeko, eta bi horiek dira gaur hemen kapazituak. Bozkatuko ditugu, pentsatzen dut, biak batera bozkatzeakin nahiko izango dela, azkenen eskalabiak berdinak dira. Aleko bozkak? Eta hola sartuko ginateke 12. puntua galde erreguena da. Ez dakit, entzutentzat? Bai. Nik zoi ezagit ikusten da horrek ez dakit ordenadorekin doketen arazoren bat, o... Entzun eta ikusten zaizu bitor. Bale. Oainik, bai. Ez, guk, komentatu nahi gendun, nola Majoriko kudeaketaren plegukin behar ditugun eta guzti hori, proposatu nahiko gendun, jake bain gauden denboran, igual, buelta bat ematea Majoriren kudeaketari buruz. Zadikao, atzenen Majori kostatzen aitzakuna udalan 110 bat da, 112 bat da. Inbertsioak aparte. Eta, inguruko herritan,
aportazio hori izan beharren, batzuk, behasainen adibidez, kanonak kobratu egiten dute, eta Tolosan ere, bai. Badakit ez dela berdine, baina igual proposatuko genduke pleguko basoiek atea aurretik, bueltatxo bat ematea, ezakit, nola indeikiontzat, izango dira, beste urte batzutako, eta nik usten dut, majoriko sangria hori, moztu beharreko. Era batados, Bitxo. Bai, nik usten dut, eta hau, nik odikoekin behin baino gehotan itzindan euken, eta bultan bat, hori, proposamen hori. Bai, era batados, eta hausnarketa hori egin behar daukeu, bai edo bai, eta, hain bakizu odilo bajan daula, gaur itzein debeakin, eta beha espero do mindik 3 astea administrazio kontseilua itea, eta igual hor hasiko gara pizka bat lantzen. Edo bestela bilduko geha. Bai, hori esan behar nizun. Nahi batzu egun baten gehatzen geha, eta itzeiten deu, lasai asko. Bai. Eta mila zuek, nik uste bilera bat indikeula danak, ez? Iñaki? Bai. Gauzatxo bat bakarri. Ez dakit entzuten dan. Bai. Bakarrik ez dakit ondo ulertu dian, kudeaketan nahi dezuren esan, aldatzea gestioa edo posibilidade guztik aztertu. Gestioa edo publifikau o dana dakoa, bai. Gestioa edo? Edo publifikau, edo zati bat publifikau, hor gu bentzete horrela ikusten dugu. Hor, nik hasieratik ikusten hona zan, majori, udalan aportazioa, 840.000 euro, baina hor sartzen zan dana. Sartzen zien, polikiroldegie, sartzen da, kirol talden subentzio, sartzen da frontoian mantenimentue, sartzen da dana. Eta hor dut daukeu, nahazte borrazte bat, ez dakiula zehatz polikiroldegik zenbako sartzen zakun. Guzti hori aztertu. Eta bertan aztertu ere bai, ze kudeak eta mota izan behar dan. Bai. Orduan, Jonander, nahi dezunen konbokau eta... Bai, ados. Bai, argi dauna da, Bitxor eta horre denak ados gaude, udal honek aurrekontutan dauken zuloik handina... Majori dala, orduan, bai, horre zerbait inbarra dago. Ni bakarri horri gehitu, ez zaidala gaizki iruditzen noski, baina, klaro, nik azpimarratu behar dut hemen, plegu horik, nahi dut esan, gaur egun indarrean dagoen kontratua majoriko uterekin, zerbitzuen prestaketarako, irregulartasuan dagoela 2016-etik. 2020an gaudela, urte pasatu direla, diru pila badala esaten dezuen bezala, eta dala kontrato SARA, quiere decir regulación armonizada, Europara atera behar dana. Hau da, nerik eskatzen ditena, dana oso ondo iruditzen zait, dana optimizatzeko eta hobetzeko. Baina, klaro, irregulartasunean dago kontratu hori. Egiten ari bazate, urrengo definizioa nahi dut esan, oain aztertu, ea, zein izan behar don antolakuntza edo ze tipo gestion eman behar dan eta nola eman behar dan analizi hori ez da egiten batetik bestera. Horrek suposatzen du hipotekatu egin behar degula berriro pleguak lizitazio berri ateratzeko? Nerik eskatzen dit, eske... Ana, atera daiteke urte beterako baldintza berdinekin, Zer? Atera daitekela urte beterako baldintza berdinekin eta lanen jarraitu. Ekarko dela, hori, denbora gutxirako agian atera, behin bitartean analizi hori ez egin, eta niri oso ondo iruditzen zain, baina, pixkat, ze badakizuen ni horrekin pixkan nagoela, hori, aterein badala. Bale? Eta gero ni... Eskatuko nuke deialdia denantzako egitea. Bai. Zute bilera bat denan artean. Bai, nik uste eta aztertzeko hori guztia. Danon artean bak daukeo. Bai, esan nahi dizu, esan dezu, Bitxor eta esan denon artean. Bale, asko sobeto. Arazoa udalena da, ez da
arazoa danona da. Bai, ez, baina esan dezu bien arteko bilera, ez, denan arten egiten malima du asko sobetu. Mila, baina zuri esan dizut, zuri eta Iñaki esan dizut, a ver si os parece bien. Bai. Ez dizuto... Ulertzen non, ez tala si os parece bien que nos juntemos los dos. Lauek, o sea, danak. Bai. Vale, eta azkeni bakarrik komentatzeko, gaur eguardian ni gobernu batzordean egon naiz hirure tardik artekasi 20 arte, eta arratsaldean etorri naizenen ikusi dut junta elektoraletik, Madriletik bidali dutela, eta eraneun edo astelenen bidali izan, Agurtzane Antonianaren kredentziala. Claro, ez digu eman denborarik gaurko kargu hartzea, ze gainea bea pasatu, lehenbizi jakinari ziren behar zaio eta kredentziala eman behar zaio, eskuz. Eta gero gainea egin behar du, eta Josemita Bittor jarri dizuet, korreo bat, baina igual esan behar diozuen erekin kontaktuan jartzeko, ze prestatu behar du eta sinatu behar du, zinegotzik prestatu dezuen eta sinatzen dezuen legealdi hasieran deklaración de bienes y de intereses. Ordun, jasotzen duen kredentziala, sekretarian idazkaritzan egiten duenen esa declaración de bienes intereses, urrengo plenuan, ohiko bilkuran, azaroan, ja kargua hartuko luke. Ordun, denbora dago, Josemita Bittor, baina, bueno, esaiozue pasatzeko hemendik edo deitzeko. Ana, no abiatu diazu korreoa, zatik oain bintzen nago eta ez zer jaso. Ordizia.eus. Josemita zuri bidali dizuet. Bai, baina ordizia... Jakinara zidiot. Justo, Ana... Ordizia.eus. Jo, pues ya miraré ahora, Bittor. Mira, justo... Ordizia.eus no recibo. ¿Te he mandado? Bai, uste baiet. Pues yo Ordizia.eus no recibo. Bueno, pues igual te he mandado... Anak bidali duena, ointxe, justo bera esaten hasi aurretik bidali dizuet aldera. Ana, no, que no he pillado bien el nombre de quién va a entrar. Agurtzane Antoniana. Nos ha costado un poco, porque ha habido renuncias que, en fin, bueno, es la número... Azkar junda azkenen. Nahiko azkar jundala. Bai, oso azkar ze. Astelenen bidali genuen, eta neskek esan zin, funtzionariak esan zin, los martes y los jueves se firma. Intentaremos que vaya este jueves. Electrónico que bidali diate, o sea, si se ha firmado esta mañana, me lo han mandado al mediodía. Besterik, orduan hemen bukatuko dugu, eta hori, eskerrik asko denei. Bakarrik esan, saiatu gehala, Iñaki, Barantxa baita, aigea saiatzen aukera dago Zoom bitartez sartzeko itzulpena. Ez deu lortu ontarako, baino behiratzen aigea, ez dakit hau izango den plataforma, beste bat, espero dezagun, gehiegi ez errepikatza egoera hau, baino, badakigu normalidadea ez gehala itzuliko, orduan prestatzen nahi geha, horre Zoometik behiratzen nahitu geha, eta azkeneko momentun ere, 500 euroko kostua eskatzen ziguten nola jakin gabe nola zan, gaurko ez dugu egin, baino behiratzen nahi gehala, hori baita ere, lehen egiteko, ¿no? Que en principio Zoom permite, Zoom tiene distintos grados de pago, vamos a decir, y hay uno en el que sí permite, estamos analizando que sí permite la traducción simultánea y a ver si en breve lo podemos. Ayer no lo conseguimos, tenemos que mirar también un poco a ver cómo, eran 400 euros. Si estuvo mirando Garbiñe y deprisa y corriendo no quisimos tomar la decisión, pero en cualquier caso, si no es esta plataforma será otra, pero que estamos mirando. Para... ¿400 euros al año? Sí, al año. No, a ver, sí, lo que pasa es que, claro, al año igual usas 2 veces, pero bueno, sí, en principio, de todas formas, Garazi... Ayer yo le estoy cogiendo gusto a esto, podemos hacer más veces. Ayer deprisa y corriendo, pues salió un poco
Garazi nos propuso, nos volvimos un poco locos porque pensábamos que ya podíamos hacerlo, no lo encontramos. Bueno, ya ahora mismo ya más o menos ya sabemos cómo hacerlo. Nos pedía pasar a una cuenta de empresa, que lo intentamos, claro, y te aparece el costo de 1, pero mínimo tienes que pedir 10 y eran 3.000 y pico euros al año. Bueno, una locura. Hay otra manera que es esta de hacer seminarios web, y me imagino que, vamos, desde luego si hay, bueno, toquemos madera y esperemos que no, pero si hay más y hay que hacer más, pues para la siguiente esperamos tener el tema solucionado. Hala, yo lo único recordaros que el domingo todos con bigote. Bueno, el domingo empezamos, bicho. Bueno. Yo quedo muy mal con bigote. Yo también, pero... Vale. ¿Estáis grabando todavía? Sí. Bueno, venga. Hola. Adur, hemenutzi